Egun harrapatzen dira kasualitatez. Nire belero nautikoan, Algortako portuan amarratzen dudana, Getxoko portuan, nire te osasuntxu batekin, eta nire betiko gozari, frutari, beti fruta, silota mantentzen. Hemengo tipikoa da, gu beti gato soporretan ona, karibera. Eta zer da bestea? Era, meloia, baina meloi oso gozo bat, eta bestea da platanoa, frigituta. Gaur egin dugu lo de puta madre, oso ondo, eskantzatu dugu. Jode, si ondinoz gara esnatzen, ez dugu lortzen espabilatzea. Ina horrela, oraindik, berdigekin. Ez zaigu, egin dugu lo 11 ordu. Euskadatxo eguzkiaren zenetik, irten dener arte. Gure berrero pribatua, eguzkia hor dago, baina ez da ikusiko ondo. Garagardoak. Sari ederra, bederatxikoa. Bai. Bederatxikoa, ez dugu euki gozaria kafetxoa eta bollitoak. Eta beikon eta gazta. Jode, bufeta behar genuen. Orduan, reseñan izan dugu bederatxi bat. Orain dutxita epel bat hartuko dut. Hilerokoa jaitsi zaidalako eta pizka bat pringeak entzeko. Eta ondartza karibeño batera joango naiz, eguna bota eta pasatzea.